Naizanen oien maizter, laster, bazter baten geldituko dira eta zer. Atortxurrok, 27 edizio jada, bai, 27, Hene, urte batzuk ere pasatzen ari dira, Atortxurrok aizue, badakizue, ez da, helburu batekin jaio zen, eta helburua zen ez ospatze egunen batean, helburua beteta izango zelako, baina munduan oraindik jarraitzen dugu Atortxurrok. Euskal Herriko elkartasun jaialdirik handienak beste edizio bat ospatuko du azaroaren 17an Atarrabian. Atortxurrok duela 23 urte bi helburu eta konpromiso batekin jaio zen ekimena da. Helburuak euskal preso politiko eta haien senideak pairatzen zuten dispertsioa salatzea eta honek suposatzen zituen gastu ekonomikoi aurre egitea. Konpromiso aldiz, errepresaliatu politikoen gaia behin betiko konponduta egon arte lanean jarraitzea. Hau da, denak etxean eta aske egon arte. Oraindik badalanik baino asko dira 23 urte eta 26 edizio luze horietan emandako pausoak. Eta urtengoan, gertu lelopean ez, gertu horrekin azaldu nahi izan dugu gure helburua, Atortxurroken helburua gertu dagoela, gertu ditugula euskal preso politiko gehienak, eta gertu gaudela, pres gaudela, bideo herri ez, dispertsioaren bideo herri amaiera jartzeko. Aurten alegin berezia egin nahi izan dute eta horren isla da aurkeztu berri duten kartela. Guztira 17 musika talde eta aularatuko dira, zeinetatik 9 lehen aldiz parte hartuko dute Atortxurroken. La Furia, Bulego, Angelus Apatrida, Merina Gris, Segismundo Toxikomano, Odolkiak Ordainetan, Brigadeloko Odei Barroso eta Raimundo Alkanastero. Horiekin batera agurdoinuak ekarriko dituzten edo itzuleran izanen diren taldeak badaude. Nabarmentzeko, eskakeitanen azkenengo kontzertuetako bat izango dela, eta bestetik, hemen Iruñeko Nafarroko Elektronomi Jurasen itzulera bira txiki horretako geldialdi bat ere Atarrabian izango dugula. Eta kartela borobiltzeko Mafalda, Nogen, Afu, Tremenda Jauria eta DJ Plan B. Azken hau izango da udako ediziotik errepikatu den bakarra. Eta arrakasta ikusita ezin hutsik egin. Musika eta aldarrikapena uztartzen duen jaialdi berezia dugu Atortxurrok. Euskal preso politikoen dispertsioan aurrepauso asko lortu badira ere oraindik 178 euskal preso politiko daude. Zeinetatik 44 Espainiar eta Frantziar estatuetako espetxeetan daude. Atarrabian abenduaren 17an ospatuko den 27. edizioaren sarrerak dagoeneko salgai daude 25 euroko prezioan. Hortxe, 27. edizioa, eta oraindik usteet gelditzen zaizkigunak, Gabon neskak, kaixo, ekine Jeni. Hola, Gabon. Aupa, zemo zaudete? Betiko martxan. Kriston martxakin, ez da? Bai, ikusten zaio, ez da? Alo, loko, aupa Jeni, gaur gaina lunarrak eta dena. Bai, martxi dagoelako. Martxa dauna da ikeragarrian Nafarro alden, ez da, ekine? Bai, alaxe da, eta Atortxurrok euskal presoen egoerari erreparatzen dion jaialdia, honezkero iragarri da berriz ere, Atarrabiara itzulera, egu berri garai horretan, baina egunotan Nafarroako aktualitatea aipagai izan dugu ez horregatik bakarrik. Euskararen egoera inoiz baina ageriago geratu delako. Zergatik, besteak beste, Nafarroa oinez jendetsua, arrakastatxua, milaka lagun elkartu zirena, eta bar, ederki hori alde batetik, baina bestetik, astegun honetan, beste hitzordu bat, Tuteran, Errigoraren auzolan erraldoia, eta ondoren gainera berriz ere jaialdia Tuterako kalejira, uste dut askori asko gustatuko zaie, ez da? Baina hori bakarrik ez, aste honetan, Larragan, D-ereduan ikasteko, euren aurren etorkizunarentzako bermeak eskatuz, Larragako gurasoek agerraldia egin dute, Larragan. Hoxe, kontua horixe da, ez da? Eskatu eta eskatu dabiltza, seme alabek, mesedez, euskaraz ikastean nahi dugu, baina horretarako laguntza pixka bat, ez da? Larragan hauxe, prentsaurreko eta guzti. Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut.
hain zaila ulertzea, ez da? Ez dute beste herri batera joan nahi, beraien herrian mugitu gabe, bermatu nahi dute euskeraz ikastea haien txikiek. Ez da hain zaila. Baina, gauza bat, hemen Twitterren begiratzen sare sozialetan badakit hemen gaudela, hemen grabatzen, ez zuzenean egiten, baina atera egiten zait, zer da hor dago? Hor dago Nafarroa. Jeini, zuk ere eskutan duzu, ezta? Mugikorra. Gerturatzen badidazu, ikusten duzu hemen badela halako ekimen herritarra eta jartzen du herri ekimena dela euskararen zonifikazioa, Nafarroan duten zonifikazioa nolabait gainditzeko behin betikoz eta horretarako herri ekimena dela. Horixe bera da, asteburu honetan Twitteran hitzordua egin duen ekimenaren izena. Eta gustatu zait bereziki, beraz gonbitea luzatzen dizuegu sare sozialetan Twitterren esate baterako, Jeniri sakelekoa lapurtu egin diot, eta itzuli egingo dut, baina gustatu zait. Kortestik berara, biba euskera. Bueno, erderaz esango du, que viva Navarra, que vive el euskera. Hau, ezoikoa ere bada, ezta? Eta jartzen du, de Cortes a bera, bianatik gardera. Bueno, hoxe, kuriosidadea baldin baduzue, hor dago ekimena da, eta larun bat honetan, herrigorak auzolan erraldoia ablitasen, Tutera ondoko alboko herrian. Bestetik, agerraldi ekimenaren, hainbat ekimen, eta bestetik hor dago, plataforma edo ekimenaren hitzordua Tuteran. Ulertu duzue? Bai, dena. Kontua da Nafarroa... Garzoni olakoak asko guztetu dizkien, ez da? Olakoak. Nafarroa joan bargera pare bat hilabetez, bizitzera dirudinez, hala ere esan dezunean, biba el euskera, ez da? Ze arraro entzuten dan, biba el euskera gora Guardia Zibila. Bai. Gauza batzuk, ez datoz bat. Hori Ekil doktorean tarterako... Ekil doktorean. Spoiler txiki bat egin dizut, izan ere belarrian egin... Bueno, en fin, total. Baina Kortestik berara, euskeratuta, ez? Biba euskera, Kortestik berara. Hasta bera. Hasta bera, hasta gora. En fin, gauza batzuk bera. Baina ez pentsatu, Nafarroan gaude, baina jantzaitez Ipar Euskal Herrira, Baionan izan ere, antzeko parecido. Euskeraz matrikulatzen da, gero eta gaztejana gehiago, gero eta ikasle gehiago, baina... ez? Si on prend il y a 10 ans, on était à 1000 stagiaires, on est passé après à 1200 et là on est... Zenbakiak gardentasun osoz aurkezten ditugulako eta uztailean ere hala egin genuen, argazki garbi bat erakutsi genien. Eta beraz, gure egoera ulertzen dute, kontua da beraiek kutsak dituztela, beraiek EIEPek jasotzen duen dirua, gero hori berbanatua da Ipar Euskal Herriko egituretan, eta orduan ez dute diru gehigarririk hor, eta hori da gure hor pareta baten kontra gira, zeren gu defizitarioa izanen gira hemendik aintzinera, eta hor baliabideak behar ditugu, erran bezala guk doakotasuna aldarrikatzen dugu eta hortarako instituzio publikoen aldetik diru laguntzak behar ditugu, beraz gure kasuan peri diru gehiago eskatuko geniak. Eta egia esate badizuet, bide ikusten eta egia da. Azken finean, Baionan, Ipar Euskal Herrian ere egoera latza dugu euskararen inguruan, baina ikusten ari nitzela esaten jo. Ez dugu inoiz aldatuko gure estetika hori, ez da? Prentsaurrekoa, 20 gizon emakume hor atzean, serio, tinko, baina egia da, Ipar Euskal Herrian ere, horrelako sendotasun eta tinkotasun horrekin, ekine besteak beste armagabetze bat egin zutela, ez da? Ondorioz? Hori bera aipatzen jonen bideo ikusten ari ginela, estetikak baduela garrantzia, politika gintzan estenifikazioa bakoitzak berera adierazten duela, akaso estenifikazio edo artilugio ezak batzutan gaitasun eza ere irudikatu dezake edo eta sofistikazio eza. Ipar Euskal Herrikoekin argi, eta argiz egun hauetan ederra liatzen ari da. Bai, ikusten ari gara, ez da? Estatu frantses osoan jendea oso kontentu ez dago, grebak ikeragarriak, mobilizazio ugari. Akaso, asko esaten ari gara, Ipar Euskal Herria gauza bat, Estatu frantsesa beste bat, baina agian Estatu espainolan horrelakorik ere mugituko balitz, akaso beto xio, ez da? Bai, egunotako argazkia ez da edonolakoa, Euskal Herria hainbat zatitan, zonifikazioa aipatu du euskarari dagokionan, baina erretreta edo pentsiori dagokienean.
oinarrizko soldata erregia bezala ezagutu baita ere Euskal Herrian, tira, baldintzak ezberdinak dira, eta horretan bidasoako muga bada, benetan arrakala handi bat. Egunotan Ipar Euskal Herrian eta Frantziako estatuko beste toki batzuetan zer den ikusi duguna, besteak beste horreren murrizketak datozela eta murrizketak zerri lotuta. Zen egiten Ipar Euskal Herrian esaterako erretiroa, hemen baina askoz lehenago hartzen dela, bestelako baldintza batzutan oinarrizko soldatak. Asko borrokatutako lan baldintzak dira langile klasearenak, baina han ere kolokan dira. Eta besteak beste erregaiaren krisiak nolabait gauzak disparatu egin dizkie. Egunotan esate baterako, zentral nuklearren jarduna eren bat murriztu da greben ondorioz, eta erregai findegietan ere halako tamainako geldialdiak izan dira. Horri hezkuntzako langile, ikasle eta gainerako sektoretako langileak batu zaizkie. Parisen poliziaren kargak eta guztira iaia 1,5 milioi pertsona kalean. Ez da txantxetarako kontua, eta ikusi besterik ez, orain arte ustez eredugarri diren baldintzan dituztenak ere, kolokan daudela. Horrek pentsatzeko beste gauzat ekartzen du, ezta? Eredugarri dituzten bide bat eginda daukate, eta alaren 1,5 milioi, zuk esan duzen bezala, kalera atera da, haserre eta greba eta paralizatzen herria. Bestaldean, bidasoa beste alde hontan, jubilazioa atzeratu digute, eskerrak hor daudela pensionistak eta jubilatuak astero, eskerrak, baina lasai hartzen dugu, ikusita zetorkizun beltz datorkigun, baina lasai hartzen dugu, hala ere, hemen 1,5 milioi bat persona ateratzeko kostako da pixko bat, ez da? Ostegunetako pintxopotean akaso bai. Ostegunetako pintxopotean, baldin eta pintxoak euro batera jartzen baditue. En fin, betiko kontua da, ez dagoela dirurik, ez da? Ez dago inoiz dirurik ezertarako. Udane arbeok, ez dakit ba, pentsatu du pixka eta dirua badago beste gauza batzutako. Bernardo Ziriza lurralde kohesiorako kontseilariak argi utzi du HTaren loturaren inguruko apustua zein den, bera apustua zein den, alegia Euskalia eta Nafarroko HT lotuko dituen konexioa Gasteiztik egitea nahi duela adierazi du, eta hori hala Nafarroko gobernuaren jarrera finkatu du afera honen aurrean. Besteak beste aukerarik merkeena delako. Dena den, oraindik erabakia behin betikoa ez da, izan ere azterketak egin behar dituzte, hala ere esan bezala Zirizak bere apustua zein den adierazi du, jasangarriena dela ziurtatu du berak, izan ere ezkiotik egin beharko balitzateke, Aralarko mendiak zulatu beharko lituzkete, 20 kilometroko tunelak eginez. Dena den, Nafarroako zenbait alderdik, ezkioko aukeraren alde egin dute, besteak beste Navarra sumak edo eta geroa baik. Une honetan, ezkioko estazioaren aurrean aurkitzen gara, hemen atzean ikusi dezakezue, ez dago mugimendu handirik, oraindik obra guztiz amaitzeke daude, baina horretarako gutxi faltako litzatekela esan dezakegu. Bestalde, testuinguru honetan Espainiako Ministerioarekin azken bilera iraian egin zen, Nafarroako gobernua Raquel Sánchez garraio ministroarekin bertaratu zen eta bildu zen, eta bertan zehaztu zen edo eta erabaki zen Altsasuko zatiarekin, hau da, Gasteiz eta Iruña lotuko dituen zatiarekin aurrerantz jarraitza. Horrek badirudi Gasteizko apustuaren alde egin dutela edo eta hori lehenesten dutela eta ezkioko lotunea edo eta aukera baztertzen dutela. Milioiak eta milioiak urtero aurrekontuetan abiadura handiko trenaren obretara bideratzen diren kopuruak. 16 urte igaro dira obrak hasi zituztenetik eta HTan erakundek ezarritako dirua handituz joan da. Dagoeneko azpiegitura horren gastua 5.000 milioi euro ingurukoa da Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan. Hala ere oraindik geltoki eta zati batzuk egiteko daude eta azken gastuen aurreikuspena 10.000 milioi euroka izan daitekela uste da, ELA sindikatuaren eta EH Bilduren arabera. Datorren urteko aurrekontuei dagokienez Espainiatik behintzat 118 milioi euro bideratuko dituzte Euskal Herritik igaroko den HTaren obrekin jarraitzeko. Bada diru kopuruak handitzen doa zen heinean, azpiegituraren amaiera data ere atzeratzen doa. Bueno, sí. A mí, ciertamente, tampoco me ha pillado de sorpresa. Euskal Herriari dagokionean gainera, Euskal Delakoaren eta Iruñaren arteko lotura nondik egingo den oraindik erabakitzeke dago, Gasteiztik edo Ezkiotik egingo den alegia.
Hala ere momentuz bi aurrekin aurrerantz jarraitza erabaki dute. Dena den Espainiako gobernuak urtebete atzeratu du Gasteiza edizio aukeratzaren azken erabakiaren data, baina zenbait aditu diote Gasteizen aldeko apustua eginda dagoela. Azpiegitura honen puzlea osatzeko Iñaki Petxarroman Berriako kazetari izan dugu magazinean, osatzeke dauden zatiak izan ditu izpide. Mendebaldeko zatian Euskaliari dagokion zatia dago aurreratuen, hor esan genezake azpiegitura lana plataforma ia osatuta dagola, faltako litzake hor bereziki Bergarako lotunea, eta gero geratzen da bereziki tren geltokien afera eta hiriburuetako sarrerak egokitzea. Sailburuak berak aitortzen zuen, inaugurazioa 2028ra edo atzeratuko dela. Baina hori ere ikusi beharko da, ez? Nik uste hamarkada hau behintzat beharko dutela hori dena egiteko. AHT-ren afera honetan, Bilboko alkate Juan Mari Agurtori abandoko geltokian lurperatzeko obren inguruan galdetu diote Radio Euskadin, eta honako hau erantzun du. Es uno de esos procesos que no va al ritmo que nos gustaría, que no tiene la alta velocidad que nos gustaría. Aburtok adierazi duenez, uda aurretik hartu zuten iraian izango zelako konpromisoa. Iraia ordea pasada, urria pasatzen ari da eta oraindik ez dute informazio azterlanik. Bilboko alkatea gaineratu du, behin baino gehiagotan adierazi diola ministerioari herritarrek proiektu honetan sinistari uzteko arriskua dutela, frustrazio handiegia daramatelako, atzerapen gehiegi daramatelako. Ez dakit esango nuke Aburto alkateari jeia txisteatea zaiola, Ez dijoa nahi genuken bezain abiadura handiarekin. Zakit, ez da txantxetarako kontua, Pixkanaka horrela junezkeo, ez dakigu hasi, noiz hasi izan bai, amaitu edo amaituko ote dan ere ez dakigu eta nondik nora ere eta bi egiten dituztela. Una fiesta, egine? Bai, jaia erra. Eta bestakit baten batik argi geratu zaion, baina zein den kasu honetan, hau bai dela zonifikazioa. Euskararen zonifikazioa bezalaxe, abiadura handiko trenen zonifikazioa izango da hurrengo ikasgaia bigarren hezkuntzan gutxienez. Ipar Euskal Herrian abiadura handiko tren bat bada, Hendaiatik abiatzen dena, noizbait baliatuko zenutena, bezagit Parisa joateko esate baterako. Hego Euskal Herriari dagokionean badaukagu Y-koa, ez da atutxarena, bestelako Y-koa, honlako zarbait. Eta orain argi geratu behar. Komando, bai, eta orduan, Nafarroako beste zati hori zerekin lotuko da? Bueno, pues labur bilduz esan da. Badirudi Alderdi Sozialistak, Alderdi Sozialistak gobernua berezkoetan duelako Nafarroan bereziki, badirudi Gasteiz aldera jo nahi duela. Aldiz, geroa baitik, Uxo Barkosek esan du, hobea dela, Aralartik barna Loiolako Inaxio bezalaxe, atzera bidea egitea Nafarrek eta Ezki itsasorekin bat egitea, kasi azpeitira. Kasi, en fin. Honek historiatik asko du, Ai, kearri, egin dezolako ibilbide historiko bat, seguruen abiadura handiko trenak egingo ez duena, edo ez abiadura horretan. Kapitulu batzuk egin ditzakegu. Klik. Horrekin dezakegu, bat estiloko bat, baino HT-arekin. Bai, edo badute ez, hainbat telebistetan dagoeneko teknologia hori, ez? Aurpeik erake... Hoi ondo legoke, esaten didate pingatik. Imaginatu Willy Fogg bezala Euskal Y-koan. Kontuz, ojo kuidau. Bai, hori animalia bat zen, ez da? Loiolako Inaxio bezala xe. Aupa, Inaxio. Patroi handia. Bueno, en fin, hori, Y-koa iristen danerako, seguruen hemen jarraituko dugu, titiak pixkat berago eta zartuago, baina hemen jarraituko dugu. Titiaz hitz egiten, hemen hitz egiten dugunean, zenbat diru ari den gastatzen ez da, zenbat diru usatzen ari den abiadura handiko trenean, besteak beste. Ez hitz egiteatik beste ehunka azpiegitura hoietan hortxe daudenak eta zertarako Willy Foggi galdetu, edo Inaxi hori. Akaso, en fin, dirua egon badagoela, baina ez oso ondo inbertitua. Eta egun hauetan minbiziaren inguruko egunak izan dira, eta beste behin ere zenbat aldiz esan dan, ez dago dirurik, ez dago ikerkuntzarako dirurik. Osakidetzan ere, gero eta zalantza gehiago nola dijoan Gipuzkoan bertan onkologikoa, zenbat eta zenbat afera, zenbat kexa, baina, Jenny, nola dago egoera? Emakumen minbiziaz ari baldin bagara, gauzak nabarmen beste azpi maila batean, edo? Ez nabiliz ulertzen. Bularretako minbiziaz ari garenean hori aipatzen dugu.
emakumei dagokigun minbizi kasuek, ikerketarako finantzaketa gutxiago izaten dute, jarraipen aldetik errebisio gutxiago, eta barreta, aste honetan, hain zuzen ere, bularreko minbiziari aurre egiteko, eta kontzientzia horretan pausu batzuk emateko, egun ere izan dugula. Bai, eske, bere biziko garrantzizeko aste honetan gainera bularretako minbizize horregaitzik, kolpez-kolpen, aritu gara, minbizin aurka Gipuzkoan elkartie gazberbetan, eta esan zagoen mesedez, gonbidatu zagoen mezu bat bidaltzea guri, eta zeu hori bebai, inberdinen, bularretako minbizizen inguruen, euren leloaren baita. Gaur, bularreko minbizien aurkako egunean, kolore arroxa, kolore bat baina askoz ere gehiago dela gogorazi nahi dugu. Azkenean, esan nahi duguna da, arroxa kolorearen atzetik, historiak gaudela. Familiak, emakumeak, gizonezkoak, langileak, ikertzaileak. Eta bereziki, gaur aipatu nahi duguna da, detekzio goiztiarra eta ikerketa direla minbizi honi aurre egiten lagunduko diguna. Bai, hortxe ari ginen esaten ez da, Jenny kasieran zion bezala ez dut ezer ulertzen, zeinek ulertu dezake. Hainbeste dirutaz ari garenean eta hain diru gutxi ematen zeonean besteak beste minbiziaren, emakumearen, bularreko minbiziaren tratamendu izatea ikerketari. Jenny, baina gauza gehiago ere badakarzkitu? Bai, komentan nahi neban, hain dirugitzi emoten dela ikertzeko eta holakotarako, eta honek, elkarte honek zelan eitz minbizi aurkak Gipuzkoanko elkartiek, berak doainiko zerbitzuek emoten deuzela bai gaixoeri eta familikoentzako, bai psikologoa, txarlak, eta egiz izan, holako oso zer tokaten datzu nien, benetan, merezi zer esaten da? Bai, ez daudela bakarrik, eta askotan alako elkarten jarduna, ez dugula behar bezala balioan jartzen, baina benetan alako egoera zail batean, norberak bere buru aurkitzen, behar duzu psikologoen laguntza, adituena, eta horretaz badakitenak, zoritxarrez, edo, esatearen, zerbitzu publikoek ez dutelako utxun hori betetzen. Bai, hori da, apresiatzen dela laguntza hori, ez da. Apresiatzen. Eta, honek elkarlanien ibiltzen badakize, eta beste batzuk bai, badakigu beste batzuk elkarlanien bizitzen dakizenak diena biziposako elkartekoa. Ez dakit, badakizuen ze elkarte da, baina biziposa elkartekoek badeki bere baitan beste 35 elkarte, eta elkarte hauek normalien izaera bereziko elkartik izaten dire. Eta 2 urte atzera, eitzen badugun, elkarte hauek hauentzako abestizek sortu biesan, eta oingo urtien abesti 35 elkarte osoetarako abesti bana euko dabe. Urtarrilien, oin hasi die grabaketak eta urtarrilien kaleratuko dabez, eta arekin egon ginen berbetan. Benetan, pozgarria da, Jenny zenien bezala, pozgarria da ikustea bizipoza elkarteak egiten duen lana, eta ze beharrezkoak zareten, benetan. Utzi da zu bide berri bat egiten zure alboan jarrita. Bizipoza elkartea bea da gaur egun 35 elkartez osatutako elkarte bat. Elkarte guztiak dira, izaera bereziko gaiak lantzen dituztenak eta oraindikan ere betegabeko eskubideak ere badituzten elkarteak eta haur eta familiek osatutakoak. Denok elkartuta gaude, dugu elkarrekin, guztiontzat beharko luken herri inklusibo bat, eraikitzen ari gehala euskeratikan eta euskarak. Hori da bizipoza elkartea bera. Juneren egoak 2013 urtean sortu egin zen, gure inguruko lagun, familia laguna dana, alaba hil zitzaielako minbizia askota. Orduan, bere familiak zer egin zuen, elkarte bat sortu. Zertarako dolua edo gaixotasun bat pasatzen ari diren familiei laguntza emateko. Batzutan, estamentuek edo ez dira heltzen behar guztiei eta horregatik jarri ginen martxan. Datorren urtean 10 urte beteko ditugu. Da proiektu oso berezia, oso hunkigarria, voluntarioz osatutako proiektua da eta horrela jarraitzen dugu. Espero dugu hain beharrezkoa ez izatea. Horrek esan nahi du behar guztiak osatuta daudela, baina momentuz horrela jarraituko dugu. Mundu berri bat guztion
guztiontzat proiektua, kantu eta bideoklipen proiektua da, aurten ja 3. edizioa martxan jarri dugu. Elkarte guztiek ja aurten ja sortuak izango dituzte bere kantua eta bere bideoklipa. Orduan Bizipozan komunitate oso batzen gea eta proiektu zehatz honetan ere elkarlana da nagusi. Elkarteak, eta euskal sortzaileen artekoa. Hau da, elkartasuna eta kulturaren arteko elkarlan bat da. Orduan prozesu guzti hau ere, elkarteak, sortzaileak denok eskutikan egiten dugu, eta zehazki Juneren egoaken kasuan erabakitzen dugu batea, eta gero, nola ez, letragilea kasu honetan Miren Artetxe da, letra sortzeko elkartearekin da, harreman zuzena izan behar duna. Orduan bide horretan, letragileak ere elkartearekin harreman du, hortikan sortu, ezkenean elkarrekin egitea dira. Beti Bizipozaz fidatzen gara. Guretzako da lujo bat egotea Bizipoza. Egun guk nahi genuen parte hartu proiektu eder eta erraldoi honetan. Orduan, naturaltasunarekin egiten degula lan, guk beti esaten dugu, egal egiten dugu, laguntzen dugu bakoitzean. Juneren magia jarraitzen dula gurekin, eta simbolismo horrek oso ondo isladatzen duen guretzako zer dan Juneren egoak elkartea ere. Orduan, egan hitza, gurekin dago. Bizipoza da, elkartasuna, elkarlana, komunitate bat, hizkuntza, pertsonak, familiak, elkarteak, eta esan bezala komunitate oso bat, Bakarrik ez zaudela sentitzea. Gure leloa da Eduardo Galeanoren hitz bat. Jende txiki askok, leku txikietan, gauza txikiak egiten, mundu alda dezaketa. Uste dut, Bizipozan gaudeno guztiok daukagula sentimendu hori edo ardatza edo helburua. Eta nik ere pentsatzen dut gauza txikiekin aldaketa handiak egin daitezkela. Eta hori gure esku dagoela, nola baita esateko. Merezi eta aitortza bat, merezi dutela elkarte guzti hauek. Gehien bat elkarte guzti hauek egunero egiten duten lanagatikan eta gizarte honetan hori aportatzen dituzten baloreengatik egiten duten lan horregatik. Eta esan bezala eskubideen aldeko lan honetan komunitate oso bat. Zer ematen digu guri poza familia baten aurpegia ikustea eta eske barrutikan sortzen zaizki. Unkigarria da batzutan zenolako erantzuna jasotzen dugun familiengatik. Guk beti pentsatzen dugun, ematen dugula gure denbora, gure energia, baino egia da, ematen dugun baino gehiago jasotzen dugula. Eta horrek baietz ematen digula poza, horrek baietz ematen digula energia jarraitzeko. Ez dakit, eske hau ezin da esplikatu hitzekin. Yolanda Martin eta Leire Elizek eta gauza bat esateizuet. Ez dezue jasotzen ematen duzuen guztia. Ikeragarria da, ez dakit konturatzen ziaten, baina ikusten ari ginena, hor Juneren egoak zan, izan ere 35 abesti. Grabazioak egun desberdinetan eta orduan Juneren egoak itokatzen zitzen, izan ere hori, elkarte asko dira, azpiko lana ikeragarria da. Garrantzitsua da ere bai, bizipoza.eusen sartzen bazarete ikusi web horri guztia. Ikeragarria da egiten duten lana eta ematen duten laguntza, ez da? Bai, azkenien naroak esan duen moduen euren web horri ere sartzen bazarien analdozu ikusi 2 urte harinauko hasi zirenetik lanak, abestizek, elkarte bakoitzentzako abestizek, beste musikari batzukaz, eta bar. Eta egiz izan, eskertzekoa da oneri bebai, egiten dabe lan guztize pilo bat elkartetan. Azkenien bakoitzak beti bizigaren gizarte honetan, azkenien posa zer da, ezta? Ez dugu, zuk aldetzen batzasun non hori zer da zurtzako posa, normalien lehenengo erantzun izaten da, isilik gelditzie eta pentsetan hastie. Inok ez dut esaten segi zen, niretzako hau, niretzako beste hau. Azkenien irudikatzen dugu posaz edo posagaz bizitzie izenbiko zala 24 orduek, eta hori ezinezkoa da. Ezin gara 24 orduz posa ez bizi. Eta ezin gara 24 orduen alai egon, da ezin gara 24 orduen, eukibidoguz gure momentu onak, momentu txarrak, eta momentu normalak, edo, normalak, zer da normala, ez da? Baina,
Azkenien, esan nahi dutena da, ze nabil. Jeni, oso serio izan nago zu besarkatzeko puntu, esatez, poza da besarkadatxo bat. Ai, barkatu, eta behin gainera eskua sartzen planoan, bai, nahi zenun besarkatu. Barkatu, bai, besarkatu egin nahi zenun ere. Berriz plano jarri ezken nola, Ekikendu beso. Bai, bueno, esan nahi nuena zen, oso serio ari zegula jartzen Jeni, aintzat hartuta, segidan bizipozari buruz hitz egin nahi zegula. Bizipoza erregaia da, egia da. Bizipoza dosifikatu egin behar da, ezta? Bueno, eta batzutan baitugu gora berak edo ezakit urritasunak. Baina kalean zer diote, Joni? Bizipoz hori, esentzia jasotzea lortu duzu. Baina kontuz, Jenik esan duena, ez da erreixa erantzuteko, ez besori sartu. Baina Jenik esan duena, ez da erreixa erantzuteko. Zuri bapatean galdetzen maizu kalean, zer da poza, ez da, nahi sentitu duzu poza? Bera, atera da galdetzera.
Egia da pozaz hitz egiten, keintzeko esku hori, egia da pozaz hitz egiten ari garela, eta pozik ere ez ziren agertzen, ez da, Jeni, horkoak? A ber, behitxo, egiz da, egon dien lekuen, jaialdi bat zan, egiz da, baina zer aldarraikatzen zan jaialdi hortan, ni bez nintzen egongo pozik. Azkenien hori lehen esan dugunea atortzuna. Egia da, atortxun jendea oso triste egoten da. Ez, hori ez. Esan dugune atortzu esala ospatu biko. Hori izango zala... Ez ospatzeko, baina behin ospatzen hasita... Baina sare be esala ospatu biko. Jeni, momentu honetan gorroto dezula ekine. Ez dakit ze pasetan datzuen, niri bulin hitz ezabize, baina, bueno, berdizte. Pluralean botadu argi. Bisek. Ezin az egon arekaz bakarrik, ezin az egon. Jeni, arraze guztia dokazu, sentitu poza, besarkatuko zaitut orain. Nola da, erderaz, 2 contra 1, mierda. Bueno, quito, ya está. Bueno, en fin, leno eskuerekin... Esan dozu, baina mierda esan bizen duen pie. Bai, baina bukera nagoeto goratu da. Bueno, en fin, egontzara, persona gehiagokin egontzara eta kontatu izkitzute gauzatxoa. Bai, gauzie da. Ikusi dagoen ez elkarrizketan, normalien jendiek, esan duten esarin jau bai, ez dakila zer erantzun posaz galdetetzazunien. Hori ikusi da. Eta bebai galdetu dut albiste txar larri dauzela, jentik normaliz ereitzen dugu, albiste txar horretatik eskapa. Eta ezin badozun zer inbida. Biziposakoak hor dauz laguntzeko, ezin da benerako, ezin da ben jentieri, ez dakit gaur ze pasetaten, baina dekote eso zer sartun de agua. Alegia, berak esan nahi duena da bizipozako jendia. A ber, oso gaizki bat zaude, eta ezen gaizki, baina laguntza behar balin badau, askotan laguntza behar balin badau. Eta ez badau inor, baina hemen daude bizipozakoak laguntzeko prest, eta beti eskutxu bat emateko, ez da? Zidazu bide berri bat egiten zure alboan jarrita. Zer baldin badago importantie munduan, hori bizipoza da. Bizitzeko gogua, bizipoza da, horrela jaikiten zerenian eta egunai esaten duzunean, venga ba! Egunari irrifarre batekin agurtu, eta beti gauza txarren, alde honak betopau eta beti gauzak zoriontasunaren bidien egin, ez? Nik ez dut beti lortzen, Bueno, ja lortzea ja beste gauza bada, baina behintzat alegin du. Bai, nik ez dut beti bizipoza eukitzen, aitortuko dut zuen. Horregaitxik, dakit zederra den bizipoza eukitxia. Azkenien gauza pilo da, ez? Baina, bueno, batez be, etxekuek ondo ikustea, norbera ondo egotea. Kantetia? Kantetia, hori da. Ekintzekin lortzea, irrifar bat ateratzea, olako irrifar bat ateratzea, norbaiti ateratzea gorrak bizipoza. Bai, nire bizipoza mateozta kantetiak, emateozta bizipoza bebai umiek, emateozta bizipoza aguriek eta andrazarrak, emateoztie bizipoza Maria Gorringuek eta txokolatiak. Baitu, nik kasualidadez ezagutu neban bizipoza, eure umiekin juginelako bizipozan jaira, eta ikusten dozunean elkarteetako umiek zelako bizipoza daukien, bernetan konturatzen zara, ze gutxi behar dan, askotan, zoriontsu izeteko, ez? Ez que asko behar da, Emoten dugu gutxirala, baina gauza honi zara. Lortzeko zaila. Bai. Orduen, horren parte izan eta horretan laguntza eman alizatie, norberantzako hori da oso aberazgarria, uste dut. Eta gero, nik asko egiten dut baita be, neure atzetik datozenek ikusi daien zelan lagundu aldan eta zelan hobetu aldiren gauzak eta zelan egin aldiren, bentsat alegina egin, eta beti hori zoriontasun hori bilatzen. Bizipoz egiteko modu desberdina dauzela, bizitzeko modu desberdina dauzela, gorputz desberdina dauzela, gorputz bakoitza dauzkala bere habilidadeak, bere zailtasuna, bere erronkak eta bere desirak, eta, bueno, azkenean bakoitzak izan margarela gai bilatzeko bizipoza guretik, ez? Gertatzen dena da bizigarela gizarte batean danontzat ez dela, berdina bizipoza eukitxia. Orduan, bai, zelan, ez? Hemendik gure aldetxua jartzen balin badugu. Behintzat konturatu gaitzezan, danok ez gauzela leku berean, eta horre gaitxik, bere gaitxik, bizipoz batzuek, beste batzuek, baino badixo gaixo daukiela, kantatu dugun horre gaitxik. Lehenengo informatzen, informazioa boterea da. Informatzen, empatizatzen besteekin. Eta onartzea, ez? Azkenean onartzea bakoitza dan bezalakoa dela, gure akatsekin, gure abileziekin, eta inorrez da perfektua, eta baina empatia hori eukitzea, askotan zaila izaten dela baten lekuan jartzea. Nik uste hori derrigorra dela
gizarte mailan biziposa edatzen joateko, ez? Nik beste hitz bat gehituko natzake horri etxe, privilegioak. Konturatzea zeintzu privilegio daukogu zen eta kontziente izatea danok ez daukogu zela privilegio horrek. Nik uste dut norberan biziposak noski daukazala gora berak. Nik ez dut uste, egon aldanik inoiz bizitza osoan zehar bizipoz nivel altuekin beti dauz gora berak. Bizitza aldaketa da, eta batzutan duda berrixe da, eta batzutan udaztena. Nik uste dela, kontrolatu ezin dugu zen gauzak, gertatzen direnean, askotan frustra baiten gara, gauza biengatik, ez? Ezin dugu kontrolatu eta frustra baiten gara gauza askorengatik, jakin behar dugulako onartzen, dana ez jakula ondo aterako, eta jakin behar dugu, momentu zail horretan, buelta emon eta aurrera egiten, ez? Azkenean bizitza aurrera doi eta ez da gelditzen. Gertatzen jakun horrekin zer egin, ez da? Zeran onartu, hori da, zelan onartu eta zelan buelta eman, eta beti, gauza txarren alde hona ez dakit, esan duzu, jaber, orokorrean, ez da? Jaber, mundua bizipozan krisian dagoen, ez da? Segun noren begietatik. Munduan hainbeste krisi dauz esango notzukela baiet, seguro baiet. Krisi hori ere badaukogula, beraz, egin beharko dugu urrukaputxo bat horbe bai. Bizipozaren alde konjuratu gaitxezan. Albiste txar gehiegi beti dauz, entzuten dira, eta entzut nahi badozuz entzuten dozuz, eta ez badozuz nahi ez. Hombre, ezin lehike arazoi beste alde batera begiratu eta horrutzi, baina lehen esan dut moduan, kontrolatu aldo guzenak edo behintzat, aldatu aldo guzenetan alegina jartzen baldin badau, bakoitzaren apurrak asko egiten da belako, Eta bueno, izu, eta erantzunkizuna daukon jendeak hartu ditzala erabaki batzu denontzak justuagoak, denontzak bizipoza ekarriko daubienak, ez gaitzan aplastau. Hori da beste kontu bat, ez? Eba dirudi, bizipoza falta jakunean gure ardura dela, ez da? Bizipoza euki beharko genukela, eta noski euki beharko genukela, baina egin beharko genuke zerbait jendarteak bizipoza euki dezan, ez? Osea, ez dela, hau zela da, gozarietako, tastetako, irribarre horreitako eslogan bat, ez? Hostia, zure barruan dago, eta nezuk nahi bali moduzu bizipoza euki, eukiko duzu? Bueno, beti ez da horrela. Hortan batzuetan behar da sarea, behar da lagunak, behar da zure egoera berdintxuan dagoen jendearekin eta familiekin batu, behar da sentitu talde handi batean berezia zarela, baina berezia izatea zoragarria izan daitekeela. Uste dut hor dagoela bai bizipozaren gakoa, ez? Ez inor eskutaraztea eta plazara ateratzea izateko modu anitza. Zertan datzan asuntone, aldegin du ez hain bereko izan, bakoitzak daukana besteari eman, ez? Perritxe eta porrotxek ere zerren ale, eta asko hartuta eman eta hartu. Eta hori da, elkarlanean, Jo, etxe baiko retorri zara ze ondo. Bai. Zenik esango notzuke jendeak ies egiten dugu batzutan egoeratik, bai, eske mundu hau batzutan mierda bada. Baita be, hori baina... Ies egiteko modu bat ez da gauzak. Nik azkenean, ies egiten dut, ez, gauza, lehen esan dugu zen, gauza txarro horrek, ez? Gauza txarra asko ikusten dugu, saiatzen sortik ies egin, eta holako gauzak ikusi, eta irribarre bat atera, eta esan, venga, upa, goazen aurrera, ez? Egaka... Hori da. Hori pizkira zulu matxo batzukia, egaziten duten. Hori iruditz jadela guzti honen gakoa, ikusgarritxasuna. Zelan, ikusgarritxasuna, estigma, tabua, osea, zelan oraindik daukogun normalaren eta normatik kanpo ateratzen diren egoera gorputz edo behar izanen gaineko estigma hori. Idea estereotipatu bat da, beste ezer dinot. Baina estereotipak sendatzen dira referentziekin eta informazioarekin eta ezagututa pertsona desberdinak eta ezagututa julen bezalako jende zoragarria eta ezagututa juneren bezalako jende zoragarria eta... Azkenean hor, nik gogoratzen az, bizipozak jaira junintzenean, direkiat esan begi batzuk, ikusten ez neban edo ikusi nahi ez neban edo, deskurritu neban hor mundu bat, esaten ez, Eta gainera, gero ja, guraso zarenean esaten dozu, eta egoera unik eukiko banu, ez? Orduan Gurasotasunean oso idealizatuta dago gure haurrak osasuntsuak izango direla. Eta gure haurrak beteko dituztela, ez gure idealizazio estereotipatu hortan dagoen haurraren irudia. Daukasunean konturatzen zara ez daukanak, nolako egoera daukan, ez? Eta aukera, Bai, baina sentsibilizazio puntu hori gotzen da, eta azkenean esaten duzu, gerturatzen zara, eta saiatzen zara baita ere, zure seme-alabei erakusten gauzako lan direla munduan, eta dana ez dala, filme erromantiko eta politetako historiak, ez? Hau da munduko errealitatea. Baina polita da, etxe. Baina hori da, saldu beharriak ez dala, hori zer gertatzen jako honi. Hau gertatzen jako, eta ez, hori, bizipoz hori ateratzea egoera horietan, eta ikustea horrela aurrera egin aldala laguntzarekin, eta danon artean mundu berri, mundu hobe bat
eraikiz, berria ez, hobea. Bai, eta batez ere, haur eta familia horiek sentitu daitezen babestuak, sentitu ditzaten espazio seguruak, sentitu ditzaten beraien behar izan, bereziak asetzen direla, naiz eta hortarako programa bereziak sortu behar diren, naiz eta hortarako elkarte batek sustatu behar dituen igerik eta egokituko ikastaroak, naiz eta hortarako askotan dirurik ez dagoen, eta egin behar diren diskoak, saltzeko diskoak, dirua lortzeko, naiz eta hortarako, ze egia da, sistemak ez duela hortarako bat ere laguntzen, baina familien behar izanak konpartitzen dituzten familiak elkarrekin topo egiten dutenean eta berdineti berdinera begiratzen diotenean elkarri, horrek sortzen duen babesa ezinbestekoa da, oso importantea da. Ze guk ulertu alditugu etxean gaixotasun arraro bat daukaten familia baten behar izanak, inork ez ditu ulertuko, beraien egoera berdina pasatzen dabilen familia batek bezala. Orden hor tokatzen zaigu pausu bat atzera ematea, eskaintza beraiei espazioak egon daitezen, eta ahalik eta baliabide, babes, eta maitasun gehiena. Hitza eman da gainera. Bizipoza horixe, baina orain Jenik, amaitu baino lehen, bere atala hau deklarazio batzuk egin nahi ditu. Bai, deklarazio batzuk egin nahitaz. Eta gauzie da nahi nebala esan, klaru ez badan gelditzu. Gauzie dala batzutan, gauzatzarretatik aldozula iniez. Aldozu albiztetzar bat amatau, telebista ikusten zauzela, zozer esaten batzu nonok aldozu buelti emon eta ez entzun, baina zuri zozer pasetan datzunien da zuk erun bierdozunien karga hori, ez da hain erreza horretaz alde hitzie. Horregaitzik, esan dut, horretarako dekogula bizipoza elkartie. Toma, ja. Hauta, gero ezin da ezer gehiago esan, boro bildua. Beste gauza beste gauza bat, ez azkenean, bulin askorik ez toztila hitzen, lagundu itxiztie. Lagundu itxiztie, kristoneska die, bueno, ekine batzutan ez dakiz itxizten baina. Jenny, we love you, eki favorez, berri oskoa sartzen maiozu, bueno, en fin. Inez eta Etxek zer gehiago esan digutela, ez da? Baina ez da eskua sartzeko helburuz izan da Adams familiaren rekreazio bat. Baina zer da eskua sartzea da? Esku sartzeko erazko dauz. Hori da, eki oso zarra geratu ze hor. Bueno, Inez eta Etxek. Sortzaila zan. Inez eta Etxek? Eskerrik asko, kolpez kolpe, eskerrik asko, eskerrik asko. Behar zintuztegun, behar genitxuen elkarrizketak amikazeak, behar genitxuen filtro zoragarri horreik topatu, behar zaituztegu hor, eta, pues, oixe. Haupa, kolpez kolpe, jarraitu hor. Kolpez kolpe, gizartea eraldatzen, gizartea hobetzen, eta kolpez kolpe, bat danon baloreak zabaltzen. Haupa zuek. Haupa zuek. Eta, bueno, baldakizue, jakin badakizue, hemen Hamaika Telebistan dirua soberan, eta noski, edozen munduko txokoetan ditugu gure korresponsalak. Argentinan bertan, Marcos Tedil, eta zer egin du? Hauxe. Bidaia luzea egiten ari da Ainhoa, eta gaur Buenos Airesera heldu da. Hemen dago ere Fermin Muguruza, Argentinako hiriburuan, Blakiz Beltza filma aurkezten, Ainhoaren historia kontatuko duen pelikula berria. Zuzendariak gaur prentzaurreko bat eskaini du, eta pelikulak bi estenali izango ditu, bat Buenos Airesen bertan, eta bestea Rosarion. Avant premier ere egingo dute, 700 personentzako areto batean. Bai Muguruza, bai ikosi argentinarrak oso pozik azaldu dira egindako lanarekin, eta uste dute argentinarrok unkituko gaituen pelikula bat izango dela. Muguruzak esan du bihotzarekin ikusi behar den pelikula bat dela, eta aztenetan ikusiko dugu zelan hartzen duten argentinarrok film berri hau. Yo empiezo a pensar en la segunda película. Enseguida tenía en mente volver otra vez a estar con el mismo equipo de trabajo. Entonces a volver a contar con ellos, ¿no? Hubo un hecho luctuoso también en este momento, que es la muerte de mi hermano, y es un revulsivo para que yo vaya a hacer esta película, para que se convierta en una misión de intentar conseguir contar esta historia, la historia de Ainhoa, pero que a la vez también es nuestra historia. Oye, ¿de dónde son ustedes? ¿Nosotros? ¿Holandeses? ¿Ah, sí? Ustedes no son holandeses, son vascos. Mi papá era vasco, beltza naiz eta harro nago. Yo le guardo el secreto, pero tú me enseñas euskera. Yo empiezo a pensar en la segunda película. Enseguida tenía en mente volver otra vez a estar con el mismo equipo de trabajo. Entonces a volver a contar con ellos, ¿no? Hubo un hecho luctuoso también en este momento, que es la muerte de mi hermano,
y es un revulsivo para que yo vaya a hacer esta película, para que se convierta en una misión, el intentar conseguir contar esta historia, la historia de Ainhoa, pero que a la vez también es nuestra historia. Somos soñadores, ¿no? Y pecamos a veces de ingenuos, pero también eso nos hace caminar, ¿no? Nos hace también más fuertes, nos hace volver a levantarnos. Muchas veces, como decía el poeta Pessoa, tenemos que aprender a hacer de cada caída un paso de danza. Y eso es lo que hacemos nosotros al final, ¿no? Seguir bailando como los gigantes de San Fermín, porque si no bailan están muertos. They killed my mother. They made my father disappear. I went there looking for the truth. Aunque se disuelve de terapia. Alquimia. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hautazken baten, jaten ematen ez diren jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuet nere terapia. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara, izan berandu da hemen goizegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko prestaldira. Ritmo honekin amaitzea Black Beltza Ainhoa Argentinan, eta gure korresponsalak toma, ja. Bueno, eta orain gure korresponsala ez, gure lankidea. Eta nola ez, Ekil, doktorea, Emi. Aipatu dizugu abiadura handiko trenaren zonifikazioa. Hori hasiko gara lantzen. Gai interesgarria batetik finantzaketari dagokiona eta bestetik Euskal Herriaren bertebrazioa. Gauza da organo batek bestarekin zenolako lotura izango duen. Ezakigu Aralar zeharkatuko ote duen gogoan duzue? Claro, gero zer San Ferminetara joateko erabiliko duzue, gogoan duzue A15 autobidea Leitzaran bailara. Aizue, zergatik ez, orain? Abiadura handiko trena, tokia badago, Aralar kasi ukitu gabe dago oraindik. Van a hacer también estudios y trabajos para ver cómo es la funcionalidad de la conexión con la Y vasca en las dos alternativas y se van a acometer trabajos geotécnicos e hidrogeológicos complementarios para la alternativa de Ezkio. Un proyecto de esta magnitud estratégica debe llevarse a cabo con todas las garantías y con todas las certezas técnicas. De lo contrario, pues no estaríamos en disposición de adoptar una decisión ni responsable ni posibilista. Argi geratu zaizue zerbait, hau ez da arraza jarraitzen, Beraz, Y-koa alde batetik, Aralar tartean, Gasteizti joango ote da Iruña aldera. Gaur egun badakizue, esate baterako Donostiatik Iruñera trenez joateko zenolako ibilbidea egiten den, eta horrek izango aldu loturarik Hendaiarekin. Ez zaizu iruditzen abiadura trenarekin izugarrizko burua ustea daukatela baita sustatzaileek ere? Bueno, edo nola ere. Black Beltza aipatu dugu, negu gorriak gertu. Negu honetan, hotzik pasatzeko, sukaldean nahi bezala aritzeko, zailtasunak izango ote ditugu. Ez dakigu baina badirudi gauzak okerrera egingo dutela, entzun bestela, hegoaldera joaz, Sánchez presidenteak esan berri duena. Lo que sí deben tener claros nuestros ciudadanos es que no estamos, o mejor dicho, nos estamos preparando para todas las eventualidades y que ellos pueden estar tranquilos. No se van a adoptar medidas drásticas, no va a haber apagones, ni racionamientos, ni ninguna de esas escenas apocalípticas que pronostican los creadores de bulos. A ningún hogar español le va a faltar energía para iluminarse, para calentarse y para cocinar este invierno. Ez zaizu iruditzen gertatuko ez den hori izendatzen hasterakoan Irati filmarekin bezala. Izena bada. Haien zer gertatukoten, ziur bat baina gehiagok pentsatu duzuela, negu honetan beste jertxe bat, edota, igandetan pasiatzeko Anapurnara joateko moduko txaketa horiek, ez da? Kaso etxe barron ere erabiltzen hasi beharko dugu, egia da unotako giro epelak burua ez digula kaso honetan jarri, baina hau ere badator,
eta argi ez du eta ematen azkar batean joango den kontua denik. Edo nola ere, badirudi alderdi sozialistak egunotan nolabaiteko katea egiteko aukera eman digula. Segidan dijoan bideo bihurria, aitortuko dut ez dudala nik egin, Hola, Guardián, eskerrik asko. Lo que quiero hacer alusión a la que es la noticia hoy más repetida en la prensa. Gritad conmigo. Gora España, viva España. ¿Por qué no te callas? ¡Viva! Es que esto es la monda. Gora RGA, viva el rey. ¡Viva! Espera, la risa. Así no avanzamos. Gora Guardia Civila, viva la Guardia Civil. ¡Viva España! ¡Viva el rey! ¡Viva el orden y la ley! ¡Mi puta madre, que me está viendo! ¡Viva! Yo desde un punto de vista progresista, de izquierda, socialdemócrata, lo último que debe ser son los días. Sare sozialetako magia da hori, badakizue gaur egun zerbait esan idatzi eta ordezkari publikoa izan da are gehiago, dena erregistratuta geratzen da, dena da manipulagarri, baina kasu honetan egia da, Abarrotxa eragin dutela, Denis Itsasok, ez ahaztu, Espainiako erreinuak Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan duen ordezkaria dela Itsaso jauna, beraz, Guardia Zibilarekin batera egindako ekitaldi hori nahiko esanguratsua izan da, eta sare sozialak pilpilean zutan jarritako gertakari bada, eta orain jarraitzen dugu horren baitako meme eta bestelako iruzkinak ikusten. Aizue, baina puntu honetara iritsita, badakizue Kataluniako telebista kate ikusienean zenolako saioak egiten dituzen? Gure antzerakoak akaso, Polonia da, horietako bat, nahiko ezaguna, esketxak egiten dituzte, aktualitate biziari heltzen dietenak eta azio dauenetan. Horrek ez dukentzen, benetako informaziorik ematen ez dutenik. Segidan, fatxa izan ala ez, hau ere, izena badu bada ez da, aurrera. Ederki, gaur denbora justutxo dugu, beraz azken aipamen bat, eta josketa honekin segituko du, izan ere, aizue bazenekiten, honezkero dagoela, neko ez dagoela ustez gurutze frankistarik Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako geografian azkena Guruntzaldean desagertu zena, eta horren ordez, bestelako ikur bat, esan dezagun, antifasismoaren eta demokraziaren ikurra dena, edo nola ere, hemen iruzkin txiki bat geratzen zaigu, izan ere, Donostian hor, ez dakigu biosakratu hori nola katalogatuko dugun, hori beste batera kutziko dugu, gaur bukatzeko, ikurrina Guruntzaldean, bertakoan garenok, Bazkardotik, agur. Eta zein dugun gaur gurean, Alex Txikon, bai, aski ezaguna mendizaldea, gerlaria, honbretxaranga, denetarik egiten du. Eta oraintxe zertan dabilen Euskal Herria zeharkatzen goitik bera, Anguard dokumentala egin du berak hain zuzen ere. Eta antenatik, gure saioan, hementxe dugu, Artxila, Motxila, Alex Txikon. Zuna baita ere... Eskertzen da, eskertzea, ez? zintzotasuna baliadan. Gainera, zintzotasuna esan genezake krisian dagoela. Geroz eta jende gutxiago da Horrela da, ez dena. dut zutela ikusi zuen programak urteak izango direz, baina eske oso telebista gutxi kontsumitzen dut. Ondo egiten duzu. Hala ere aplikazioarekin baina eski nire elefante bat, ulertzen duzu. Konparau behar badugu gaur egungo gazteria eta gaur egungo joerak zentzu direzen, nire neure kasuan, eske telefonari begire gauza bat ikusteko, eske eskaladako bideo bat edo peli bat mendikoa baitarez banago zinema baten edo mendiko festival baten eta bar, eske benetan, aspertu egiten az. Sare sozialak zuk kudeatzen dituzu? Ez, eta ez ditut eta irakurtzen, eta daro bat, ez dakit ustota astebete terdi ezer jarri gabe, eta naz baita ere elefante bat horretako. Ni neure burua tontotzat hartzen dut. Beste norbaitek kudeatzen dizkizu? Bai. Edo laguntza jasotzen duzu? Ez. Ze batzutan Ez, enpresa bat dago eta bere egiten dute biokomunikazioa. Profesionalak ere? Bai, profesionalak eramaten dute.
Baina bai hori, beti hor, venga, ale, ez jarri zer, venga, inberdozu bideo bat, baina ez dakit, nik ere, zu bezalazekin, 40 urterekin, ezke bideo bat asko egiten ditut, bideoak zoriontzeko, ez dakit ze ekitaldi honentzako, edo emoteko baitare, ez dakit, egunero bi hiru bideo grabatu behar dodaz, baina ni neu, sare sozialetarako eta bideok eta egitea eta kosta egiten naz, edo kosta egiten jada pilo bat, edo saltzen gauzak eta bar, uste dut bestera batera izan barko zala. Está bonita. Bueno, oye, maravilloso. Muy conmocionado, mis hombros están ahí. Now we are in the moment that we will switch on the lights in the school. 1, 2, and 3. Hau dena entzun da beste galdera bat. Zertaz doa zehazki dokumentala? Ekine, Ales, konta iguzu zer da Anguar? Zu ondo bozkatzen dokumentalaren izena. Anguar, argiz beteriko filma, argiak nolabait esateko. Hori bai, existezu galdetu zein hizkuntzatan. Ni neu ekin un ideia originala, nolabait ere hau segaitik ez batu, hau da, orduan pieza guztien engranajea nolabait esateko neure eskutik etorri zan, eta gero horretarako dago sekoiztetzeak, horretarako dago zuzendariak, horretarako dago gidoilariak, kamalariak eta bar. Norberak danan gainean egon behar bada. Eta dan hau jaio zan Eki Fundazioaretik. Eki Fundazioa sortu zen 2016 garren urtean. 2017 garren urtean martxan jarri ziren eta 2017 garren urtetik gaur arte 70 instalazio fotovoltaiko jarri direla martxan Afrika, batez ere, Sahara azpiko herrialdetan. 3 izan direz Asian gure eskutik, 2 Nepalen eta 1 Pakistanen. Orduen, niri kriston ilusia egiten dozte, niri neu izanaz lehenengokoa lagundutera handa hemen, kotxe batera matea eta gero ez da gizer, baina ikusi nabanean, zelan antolakuntza aldetik fundazio hau, gehitu nintzen maite minuta eta erabat maite minuta. Dana monitorezatua dago Bizkaitik, ez? Getzondeki ez bulego nagusiak. Eta zuzoaz, eta venga, Angel, antze, ni beti pasatzen azena, erakutsi ez dezu, zelan dago zen instalazioak eta dekozu, egunerotuta, segundoro, zelan dago zen bateriak, zelan dagoen konsuma, zelan dagoen, dana, informazio guztia, ez instalazio hori txiki gelitu bazan. Eta instalazioiek zertarako? Hospitaletan, eskola txikietan, eskola handietan, eta batez ere, leku, ez dakit, zezango txut, Home Leon egongo da 3-4 ordutara Fritaunetik, ezke Fritaunen da Sierra Leoneko 3 burua,
bertan egon ginen eta entzulek nolabait ere jakiteko Sierra Leonean inguruan berbaz gabizela, 7 milioi biztanleko herria dela, eta hiriburua Freetownen dago kanpo kaldean, dagoelako bahia moduko bat, Pasaia bezala, eta dago barku handi bat, da generadore handi bat, eta ordaintzen baldin badute fakturea, deki diesela, edo ez dakiz zerragaia dekien, edo kerosenua, eta horrekin deki argindarra, ez baldin badute ordaintzen fakturea, ez dekila argindarrik, horregaz, esaten dut zutana, hori hiriburuen, eta gero aparte, generadorea bakotzadeko bere etxean, eta bar. Jobleon bezalazeko errizka horren, egitura horrekin, zer egin zan, lantalde bat Inglaterratik beter bereziki, lan egiten dela berdan, orduan ezakitik zelan ezagutu ziren ekikoekaz, eta montau zen instalazio fotovoltaiko bat nahiko handia, 200 paneletakoa, 200 panel bider bat metrotakoak, orduan horrek energia desantea moten duna, eta horrekin deki etorkizun bat, ez? Esan behar da, 9-13 urte bitarteko umeak Sierra Leonan, Uneko gatamarra kalean bukatzen dula, ez? Beraien gurasoak abandona egiten zaituzte, pentsau 9 urteko mutiko eskor bat edo neskatza bat zarela eta abandona egiten dutzuela. Eta abandonatzen dutzue, ezin dutzuelako mantendu, ez? Eta derrepente egun batetik bestera kalean aurkitzen zara, eta logikoena pausuak izaten direz, Freetownen bukatzea. Freetownen bukatuten duzu, eta Freetownen zauzenean poliziak ikusten bazaitu, lehenengoz, bigarrenez, hirugarrenez, bukatzen duzu espetzean. Ezke, neu empatia berba, empatia hitza, berbea, pelikula honetan hangoa pelikulan asko dago, orduen, frequency deritxon lege horrek, dator gurasoak abandonatzen dutzuela, eta gero bukatzen duzu kalean, eta hirugarrenez ikusten dutzuela poslizian, eta bukatzen duzu kartzelan. Eta pentsa 9, 10, 11, 12 urteko mutiko eskor bat zarela, ez? Orduen askotan hori, hemen Euskal Herrian esango genuke, nik ikusten dutela asko, ez azkenean bakarrik mugitzen gara guri afetetan badozku eta bar, baina gaur egungo gizartean nik ikusten dudaz argizpi barriek eta badagoz giuz berritzegi asko eta beti ez egiten da berba txarto gazteriaz eta nik ikusten dut gaur egungo gazterian gauza positibo asko dagozela baita ere, ez? Eta beti alpinismoan zikeren gertatzen da hori, ez? Lehengo garai batekoak ez kasu guztietan, baina bai, eske gure garaian eta bakarrik alpinismoan pentsatzen dugu gure garaian onena izango zalakoan bezala, ez? Eta beti eske lehen iten zan hau, eta ostetik datozenak inongo garrantzirik gabeko gauzak ingo baziren bezala, ez? Bakotza bizi izan du garai bakotza eta gaur egungo gizartean baita ere ikusten dut beti erortzen garela trampa beretsu horretan, ez? Gaztei kritika bialduz eta bar, eta nik uste dut aukerak eman behar direzela, ez? Aukerak eta gaur egungo gizarte honetan eta gaztei zuzenduta, ez dago zela inongo laguntzarik, ez? Lehengoko denborakaz konparago ez, gero. Zentzu horretan pentsatzen dokumentalak berak aipatu dituzun balio horiek nolabait transmititu egiten dituela, empatiaren izan daiteke bat, beste bat izan daiteke energia buru jabetza oso modan dagoen hitz bat da, baina askok irudikatuko dute, hilabete bukaerako faktura murrizteko edo ekologikoagoa delako, baina aldiz, hemen irudikatuko dena edo ikusleak ikusiko duena da, zure biziak goitik bera baldintzatu edo bizi aukera bat emateko bidea dela energia edukitzeak. Burujabetza zentzu zabalenean. Nik uste balio erantzi asko deko zela filmak, ez? Baina alde batetik geuk 3 bloke edo 3 ardatzen nagusi dagoz, bat da Nepal, neguko espeizio baten, gero kontinente bat, Asia dana, bigarren kontinente bat Afrikara, alako baten salto egiten dugula eta gero bukatzen dugu berriz ere Asian, Pakistanen, ez? 3 herrialde nahiko progresiaren datari begitute oso behan dago zenak, kutsadurari begitut eta kamandu da Asia mailan hiribururik eta kutsakorrena eta bar. Eta gero gaur egungo energi berriztagarriei zuzendu da, ze panorama dekogun Euskal Herri mailan, etxe mailan. Eta ikusten da zelan eolikoak, zelan polemika asko datozen eta nire ustez geusekin bedire buruagaz eta hartuten direzen erabakiak izan bedire luzera pegitute. Film honetan ere ikus genezake horixe, ez? Zelan posible izan da argi indarrarekin, hortxe dagoela,
Euskal Herri mailari begitute uste dute Bizkaian deko gule estatu mailan ordu eguzki ordu gitzien, 1900 ordu, ez banaz ekiboketan, konparatuten badugu Huelvarekin daudela urtean 3400 eguzki ordu, ez? Orduan, gaur egun nuklearrak, termikak eta zeran gaz eta bardana garestitu da, badirudi Euskal Herri mailan baita ere zenbakiak irtetzen direla, ez? Orduan nik uste dut hortik jo beharko gendula, ez? Hortik jotzearena, guk geuk ikusi izan dugu, ez? Bekan paliku baten zer dan plaka garbitut ez da izer, baina eske gure kontsumoa hortik atara dugu 3 hilabetetan, eta ez dugu zautu ez da litro bat inongo generadorarena. Gero bestalde batetik, kontutan ebartu behar dugu, bai Sierra edo bai Pakistanen nangapar bat azpien, nangapar bat izango da munduko mendirik eta haundinetarikoa bai volumenean, eta justo mendi horren azpian dago eskola bat, nitzako da munduko eskolarik eta derrena, Gunter Mountain Messner Schoolen izena da Roana, 2002an eraiki zan Rijon Messnerren fundazioaren eskutik, eta orduztik ona argindarrik daude, Orgoian daude, 4 herrizkatzeki, orotara 3000 biztale egongo direla, negur arte, gero biztalerien kopurua, sosatekona geizten da beko herrizka batera, baina poblazioan erdi egitxe gora bera bertan gelditzen da. Orduen argindarra eukitzea, ordenagailu pare bat badekiz ja, gero sakeleko telefonoak naiz eta koberturarik eta ez izan momentuz, baina ez teki argindarrik, orduen geizten dire, argi eta garbi, berriko gizonak, kasu honetan han Pakistanen, ez, dire sunia nahiko integristak, orduen emakumeak ez deko ez ahotzik, ez hitzik, ez inongo eskubiderik, orduen gizonen esku dagoz bertan, eta gizonetirez, jaizten direnan beko horrira, 12 kilometro egin ostean, 1000 metroko desnibela berantza, baina gero 1000 metroko desnibela positiboa gorantza berriz ere, orduan 24 kilometro egiten dutela bakarri beraien sakeleko telefonoa kargatu alizateko, argazki bat atateko edo tabar, orduan horregaz dan asanda dago, ez? Batzutan hori berriz ere empatia, berbea, ez? Empatia, askotan ere, nik izango nuke beste bin ere Euskal Herria eta ni neu ere erortzen az askotan. Ikusten dozunean persona bat, edo persona bat erdizka horrela dijoala, eta ostra, batzutan jarri beharko ginenteke bereien buruan, ez? Kritika bat jaurtia aurretik, ez? Azken finean, Anguar dokumentalarekin eta eguzkiaren energiaz baliatuta argia eman diote Sierra Leona, Katmandu eta bertako jende zoragarri eta apal guzti honi, ezta? Espedizio bat benetan posible da kutsatu gabe, arrastorik utzi gabe hori kudeatzea? Oso urruti gaude, porque... Eta saiakera badago? Gu gau saiatu izan gara, baina bakizu zer, oso gatza da, alde batetik, argindarra gazgabiz hitz egiten, argindarra ez gendun zautu ez da litro bat be, baina, neguko espedizio baten, zukaldatu alizateko, ez deko zuguri eta godana lehitute eta godana izostute, elurra edo izotza pikau behar da, edo elurra palakadak hartu, eta hori urtu behar da ura egin alizateko, sukaldatzeko. Neguko espezio baten zaututen ditugu 2000, 2500 edo 2000 litro behar ditugu. Pentsa, 2000 litro 2 hilabetez. Da, kristona da, pasada bat, media bat izaten da, segun zenben lagun gauden, 25 litrotatik hasita 40 litrota bitartean egunero, bale? Baina eske bezala ezin duzuna jan. Gero, txarrena bakizu zer da hortaz aparte, ez da nahi egiten, txisek eta kakak eta bar, txise, gaude, 30 lagun, manazlu bezala ze, bekanpaleku baten, morrena batan, onduan, glasear baten orduan, txise danak eta behan dago herrizka bat 200 biztanlerekin, horreri, euskera zertzeta urteta, baina, ez dakit berbea, baina dako, kutsadura emergentea, kontaminazio emergentea deritzona, orduan zuk hartuten dozu medikamentuak edo zu infezio bat, eta ur guzti horiek dijoazte, bera, ez, eta behan dago herri bat, eta horren azpirau dago beste herri bat, eta beste herri bat, eta beste herri bat, orduen oso urruti gaude, eta nire ustez orain askotan entzuten dugu komunikabideetan, Ebrez, edo Kabian, edo jende asko pilatuten direzen kola buka ezin horietan, 7 eta 8.000 metotako kotatan, baina beti kritika bat bezala zetan, nire ustez, hemen mendiari lotuta kultura gehiago badago, zagetik ez huelta iraulitu hori egoera, eta lagundu bestera batera, ez? Kritikak beti jaurti beharrean, ez? Oroar, zen olako harrera izan du?
Ze feedbacka, bai, ikusleen aldetik. Ikusleen aldetik eta oso egun txarrean aurkeztu genuen, zapatu baten aurten Bilbon, Euskalduna Jaurerian auditorioan, nada guzti, 1.200 lagun uste dut bertan elkartu ginela, zapatu baten, giro honakin, kontzertuak ziren beken, baita ere freestyleko historia bat, baita ere zera basketeko pabelloian, beste kontzertu batzuk, ez dakiz zer, egun bardinen, nik ez dakiz emek gauza egon ziren. Orduen kontutan hartu, ez dakit 24.000 lagun beke, beste 10.000 lagun edo 6.000 lagunentzako izan zala basketeko pabelloi horretan, orduan, zaila izan zen, baina nire ustez arrakasta una izan zala, arrakastatua izan zala estreinaldi hori, jendea gustora ikusizun. Gero orduztik ona Italian metitu berri da, gero baita ere zera Polonian, eta eski ezin dut horretarako desastre bat da, bai dakit sari batzuk jaso izan ditula, baina eski ezin dut aipatu. Eta ez dakit ezin duten aipatu hau baita ere, baina uste hori da, Mendi Film Festivalean hautatua izan dela baita ere, hemen Bilbon izango dela abenduan. Orduan, badeko bere ibilbidea. Nik beti horako dokumentalak eta ekoizten dugu zenean, beti hori deko buruan, lehenengo herrietatik eta ibiltzea, hirietatik eta jenta ikusit ezan, holako filma bat, lore desberdinateko zela, aldotzuta aurreratu hori Tolosan 18an, gero azaroaren 4ean Madrilen izango dela, azaroaren 8an Basaurin egongo dela, azaroaren 19an ustot Altsasuna Nafarroan izango dela baita ere, orduan badagoz datak hortik, eta espero datorren urtean udaberrire begira baita ere, plaza desberdinetatik ikustea zegaitik merezi dudulako, eta publiko orotantzako filma bat dela, non lantzen dutu baloreak, non dagoen soilik mendiko pelikula bat, ikusten duzu, azkenean benetako konpromesua, neure lagunena, filma honetan ataten den euro bakoitza, Eki Fundazioarako da. Danok gure eskubide guztiak eta pelian inozut danak 600 bateko ekoiztatzearekin, diru laguntze bitartez eta diru laguntza pribatuak izan direla baita ere, orduan hortik pelia ekoiztu ahal izateko diru atara da, baina orain ibilbide honetan, emanaldi bakotzeko 1.000-1.500, barkatu Doneste bere, aiztu dut, abenduaren 12an dela, Nafarroan izango da... Ez da bastango hiriburua, baina... Ostra, eskerrak etorri eta Ibai Marizkurrea nire lagun baten aurpegia, mika juiz, oskitzule jatala. Doneste bera guazela, Erreka menditaldean bertan dago eta oso benetan talde herrikoia, herri benetan berezia, badago herriak eta nire... Bai, ze gainera Malerrekan alako gozak ez dituzte barkatzen. Asko maite duten herrien, eta eskerra uste, eta hori da, zapatu 12an, atzaldez, izango da baita ere. Bueno, orduan turra... Badaude, bai, turra, eta izan dire gehiago Igorren egon da, Zabalden italdea baita ere. Bai, gainera gaur egun... Usansolora barkatu, Usansolora ere iztu dut Bizkaian, 17an izango dela baita ere. Osteguna eguena, orduan badaude plazak eta irtetzen direla gehiago. Hori dute gainera sare sozialek, ez da, nahi duenak badukala beti harakatzeko. Bai, beti hor behituteko baita ere. Baina gero jentan zuzenen, ostea, aizu! Eta burtotza minitaldea ez du aipatu, Gantzabal minitaldea, Erreka. Eta esaten abilena, euro bako itxataten dela da, Eki Fundazioarako. Eta aipatutea baita ere www.eki.org webgunean sartuta 120 lagunekin aukera dago urtero, 120 eki lagun egiteko aukera dagoela eta aportazio txikitsu batekin aukera dago 120 lagunekin instalazio fotovoltaiko bat montateko Afrikan, bale? Bukatuteko pelearekin nire aldetik konpromesua adierazi dutela geure lagunak. Adibidez Tolosatik Tedi, hemetik Gipuzkoatik Juanma Sotillos bera baita ere, Juanma etorri zan bai Pakistanera eta bai Sierra Leonera, Tediren kasuan Tolosarra bakarrik Pakistanera, baina bera oporretatik hartu bere egunak eta bere dirutik ordainduta eta lan egin dute peli hau aurrera tara izateko, hori deko polita baita ere, bertan parte hartutako
lagundanak, bakotzak ordaindu dugu geure gastu danak, ez? Porque askotan, bolondrez, berbea eta ez dakiz zer, eta bai, ezken hijoa ez da inora, bai, baina ordaindutan hijoa, gazkin txartela ez dakiz zer, eta... Bai, gobernuz kanpoko turismo modaren bat ere egondua momenturen batean. Edo nola ere, salbuespenak direla esan genezake ez, ikusi besterik ez dago Aita Marirekin egiten ari direna Mediterraneoan, edo eta kasu honetan ez, pixka. Lagunak izan ditut Aita Marin barruan, eta jo, goraipatutekoa da ez, zenolako lana egiten duten, eta bakotza, eta bere denborataik, eta bere diruz, peli honetan ere horrela izan da, eta nik goraipatutean, lagunen babes hori jasotzea, Tedi, merdu guau, venga, animatzen zara, eta jo, justo nik bitu pentsazazu ez, Ameriketako gobernua justo hende urte bete dator, pasata ja, ejertzitua atara zutela Kabuletik, Afganistanetik, eta justo gu Pakistanera gindua zela, ez? Revuelo guztu horrekin, ez? Eta neure lagunak, eta kasu honetan Tediren kasuan, nik Italian neukan aurreko gurean itzaldia, eta sarkatu genuen 1000 kilometro pratikamente, 800 kilometro Italia osoa, iparra-iparraldean ginela, itzaldia bukauta, hegazkin bate montatzeko, eta Pakistanera joteko, galdi txartel guzti horiek, eta bar, ulertuteko nola baita. Orain, mapa hau irudikatzen ari nahizena, Blackish beltza ikusi duzu? Ez, ikusi dut lehenengoko, Pekatua. Bai, ikusi dut lehenengoko partea, baina horrein... Blackish beltza lehena ikusi haukazu? Lehena ikusita dekot hori da, telebistatik ikusi nuen zineman gustora... Blackish beltza bi. Bia zinematan gustora ikusi behar dut. Aipatzen duzulakoain, justu aipatu duzu Kabul, bestea... Parkatu moztuterren, Blackish beltza ikusi nunean, eta Maitane Azurmendi lagun baten bitartez, aurtenak ikustu duten dula liburu baitare, eta bitu, ja Ferminekin gauden, emetik ja maikatera izatik, lusatzen dut zegu, porque bere pelikula ikusita, pentsatu egon nostra, guk ere ikustu behar dugu, mendiagaz lotute animaziozko peli bat. Bitu, gozake, Blackish beltzarekin, lehenengo katalerekin, hori pentsatu non. Blackish beltza hirugarrena. Bai. Baina, Ferminen eta Blackish beltza nik lehenengoko atala ikusi dut oso markauta eta mugatua deko nondi norakoak, ez? Guk zagaitik ez, gure aportazioa baita ere... Baina egia da, Blackish beltzak azkenean lehenengo atal horretan garai bati buruzko kontaketa egiten du. Bigarrenean, geroz eta gertuago dator. Gure garaira desente gerturatzen da, ez? Urrengo urratxo horretan, protagonista igual, izan zaitezke, ez dut ikusten Fermin 8.000ko bat. Ez, baina bai hori, Blackish beltza lehenengo atala ikusita, eta batez be hori, azkena mugitu den gara mundu mailan, mendiko festivaletan eta lekutuz benetan. Bai, horregatik. Ikusi ditut animaziozko peliak eta ostra. Eta nik, segaitik ez ekoiztu filma bat euskeraz baita ere. Eta gero beste kritika bat baita ere, ikostu dugu Mendi Biluzia euskeraz, erderaz eta ingelesez. Oso gutxitan proiektatua dago Mendi Biluzia euskaraz. Euskal Herri mailan, kasu gehienetan proiektatu zen filma erderaz. Orduen... Badakizu, amaikan beti dago aukera. Beti dago dana euskaraz, baina askotan egiten ditugu gauzak. Eta gero ez dutela berrizelako... Eta gero dinozu bere fruitua dinozu, herri askotan euskaraz proiektatu zen, baina beste leku askotan eta enkajea zeukana euskeraz erderaz egin zan. Ezkerra eta gozela, babitu, adibidez, Gangure Mendi taldearen eskutik galdakan, adibidez, jarri genduen lehenengo erderaz eta gero jarri zan euskeraz, zenbait tokitan detailea izan zuten, baina guri personalki gaudela beti diruz larri eta bar, eta goizte eta dinozu, egiten dozu erderaz, eta akabo, guk azkenean dekuzu produktu bat, gauz bat, baina ez goaz begituten baita ere gero ze ordainagiri datorren gero ze datorren bueltan, ez? Gabiz egiten baita ere, gure herriagaitik, euskaragaitik, azkenean euskaldun egiten gaituena, askotan esaten da, euskara dela, baina gero hor alegin egiten dugu, euskara egiten dugu filma, eta gero inozu, euskaraz konsumitzeko urratxo hori ere beharrezkoa dela. Edo lusatzen dugu euskaraz egiten eta ez da egiten, orduan, penaz, ez? Netxo pena moten dozte, porque itxaldi gehienak gaur egun nik Euskal Herrian, 160 batean, ordeko daz nire estadistikak erderaz izaten direz. Bukatzeko, estadistikak aipatu dituzula, fitxan jartzen du, Lemoan jaioa 1981 bateko neguan. Bai, abenduen, hori da. 30 espediziotan parte. Bueno, neguan ez. Hala jartzen du, ez dut asmatu, Abenduan 12 negua horrezten da 21 batean, baina bai. Bai, badirudi, 80 bateko abendua hotza zen, negua jartzen du.
30 espediziotan parte hartu du, eta 14.000ko 11 torrenterretara. Aurrera begira zer? Zu nola ikusten duzu zure izena, zure irudia, zebadakizu behin izena... Gero norberak bere intimidadea gordetzen du, baina izen bat honezkeroia ereki egiten da. Baina nik epeluzera ez dut asko bitu denen, egituten dut egunez egun. Dekot oso laguna dan Mike Hor, mundu baian esploratzaile unenetarikoa da, inongo zalantzarik gabe, gaur egungoa. Oso tipo berezia baita ere, eta berak ezagozten 2013an ezagutu nun nik. Eta 2013an Pakistanen ginela, mendebaldean, Europa batipat emakumeak agogeta mairu bat mila egun gitxi gora bera, gizonezkoak agogeta maika bat mila gitxi gora bera. Orduen zu pentsa egun bakotza azkena dela, orduen nik adinagaz ez dekot harreman oso ona. Baina bai egunekaz. Orduen, nik badakit zenbet zautu doa zen orain arte, orduen egunek. Orduen nik orain pentsa, joan behar zela ez da inora eta alperreko egune dela, eta erregiten hau. Adibidez, Bilboko aeroportutik urten behar zela eta nijoa Italira, baina gara, hain behar dut eskala ez da inon eta gero bidai osoa alperrikor botata zakarrotzi batera, ez jata gustatzen benetan. Orduan saiatuten az, txispak adatean, meti nijoa ez dirurdu, itxalde emon, gero Tolosara, gero kirol pizkatzu bat egitera, jagoitzean ibili nazatzea eta aurrera. Orduan saiatuten az, hor atope, zaten dut jo, nondik indarra, nondi motivazioa, nire unibertsitaterik eta honene izan da bidaiatutea, eta bidaiatuten dozunean, eta gondazta zauzenean Asian 50 aldiz baino gehiago, Afrika, Subsaharian beste, 20 aldiz baino gehiago, Hego Ameriketan eta zenbait tokitan eta dinozu beste ikuspuntu bat eta beste pentsatzeko era bateko zu, beste empati bat, beste antolatuteko, pentsatzeko eta aktuetako erea dekozu, ez? Eta askotan, baldin badago nire herrian, nire herretik urten gabe, bere herriko festak hau bat, beti berdina, beti jente berdinarekin, azkenean nahasketa kultural horrek hori aberastasuna da, inongo zalantzerik gabe. Beraz, aintzat hartuta milaka batzuk egun gehiago bizitzen garela emakumeak. Bai, bentajan, abantaila deko zuen. Abantaila daukagu horretan, normalki ez daukagu abantailarik. Zoritzarrez ez, eta aipatutako herrietan, bai Asian eta bai Pakistan batean. Desabantailan bizitzako egun gehiago dauzkagula legia. Hori da. Bueno, donola ere, gaur orduan ez dizkizu alperri galdarazi minutuak, ez da? Ez, hori da. Bainoak korrikan kotxea irten. Oso ondo. Bueno, eta iritsi gara beste behin amaiera aldera. Bueno, Jenny, eki, bukatzera goaz? Beste behin, zaipena, bai, ez da. Bai, baina, bueno, zuek gogoan izan, 11.eus nahieran ikusi gaitzakezue eta beste mila gauza berrekin bota zerrenda guztia. Bai, sare sozialetako zerrenda Jenik botako dugu azteko eta ben? Bueno, pilo bat dauz, TikTok, Twitter, Instagram, YouTube, eta ondino gehiago ingo guz, así que tranquil, zuek horretara sartu, eta ikusi, eta klikau, eta bihotz asko emon, eta nahi dozuena. Bai, eta ahaztu gabe aplikazioa ere baduzuela, beraz, 11 telebista globo osora edatu den honetan, badakizu erraz asko aplikazioa, 11 app hori non bilatuko duzu Smart TV aplikazio sorta horretan, bilatzailean sartu, ez mugikorretik, sakelekotik, baizik eta telebistan gogoratu, 11 telebista, mundu osoko telebista bilakatu dela. Bai, luzatu nez ezta? Ez, gustatu zait, telebista, aizue, bakoitza daukazuna etxen gu, ez ge, hortan sartuko. Baina, beno, sintonizatu hor utziko dugu dena, gustatu zedana, Jenik esan duena, bihotza sakatu, gure bihotza zuentzat. Aio, datorren astera arte!